Tú que tanto creíste en los atardeceres. Oztibar herriko eskolako haurrak izan dira Ordiziako Barrena kulturetxea bisitatzen. Izan ere, Joset da Costa artistaren erakusketaren barruan eskolako haurrek beren aletxoa ipini dute. Sarreran dagoen aulkiz osatutako lana beraiek sortu baitute. Eskolako irakaslearekin izan gara haurren esperientzia gertutik ezagutzeko. Que ojalá rebote. Tú que tanto quisiste mis amaneceres, poblar sierras desiertas con tus... Atzean dugun obra da kaderaren funtzioa desbideratzea. Erran nahi baitu eguneroko objektu bati beste funtzio eta beste bizitza bat eman, kasu honetan artistikoa. Eta urtez urte hainiz denbora pasa dugu Joset da Costarekin, bera baita izura tarra. Eta gure ikastola da Oztibarren izura herria barne. Orduan Joset hurbiletik ezagutzen dugu eta maiz harremanetan gira. Eta hor proposatu dauku kaderaren proiektua eta guk bere alabai. Eta orduan polita izan da, eta aurrak sartu direnean, erran dute, Madi, nunda gure kadera? Eta sekatzen dute berek egindako kadera. Tú que tanto ganaste a las... 50 aur ikasle ditugu, Oztibarreko ikastolan, eta denek parte hartu dute, gazteetatik eta zaharrenetarat. Igeltsoz trotxatu ditugu, azurian busti eta estali, eta idortuta beraiek ekoiztu dute tindua. Joset da Costarekin maiz gertatzen da, berak proposatzen du tindua ekoiztea. Beraz, pigmentu naturalak eta lotura, lokailua dira aholtzeak. Eta beraz, aholtzeak hautsi, nahasi, eta tindu horrekin egina da. Horretan etorri die Oztibarrei herritikan, ikastolatikan etorri die 55 ume, eta etortzen funtse izan da azkenen Joset da Costarekin batea, hemen ikusten duen eskultura beraiek margotu dituzte silak eta aulkik, eta azkenen haiek lehenengo aldiz ikusten dute haiek indako eskultura, haiek parte hartu duten eskultura ikustea etorri die. Eta goran dauko Joset da Costan erakusketa eta bik batea ikustea etorri die. Sarreran sartu dienen ikusi dut eta oso harrituta postasun aurpegi oso handi jarri dute eta harrituta gelditu die eta poza ematen du azkenen umek eskulturatekin nola postea.